dokumentazio aldetik eta sakondu deu pila bat, hitzekin, hizkuntzarekin, pixkat erabiltzen ez dian hitz asko berreskuratu iteia, baita ere, gaur egun gutxi erabiltzeian hitzak, erabiltzen ez dienak, eta gero grafikoki, bai, argazkitara jungea, dokumentutara jungea, deskribapenetara jungea, deskribapena baita ere, pixkat ikusteko nola pentsatze zuen, karo, eske guk protagonistak bezala jende arrunta jarri dugu. Ez oizkoa dan bezala, legea, ofizialtasuna edo bueno, aberatsak dian horiek protagonistak izateiela, nobleak eta ez dakizek guk baserriko jendea eta jende arrunta jarri dugu protagonista, tratanteren bate bai, tartean garai hartan ala izate ziren da. Eta bueno, horrekin ahal izan deun fedelenak izan gea, adibidez. Tolosan sartzen den estanko baten edo tabako denda baten sartzen da protagonista, eta hor okurritu zitzaiten, anunzio pankarta bat jarri, eta bizeroi jarri nu, baina bizeroi jakiteko, 26. urtean existitzen zen, orde bilaketa badao, metxeroak baita, nola zian 70. hamarkadan existitza eltzian jantziak, eta bai, hortan oso lan sakona dago, aldan realismo handina emateko eta fedeltasuna zer asmatu gabe.